urte da antolatze dula, eta bueno, postu diferente daude, 8 bat postu etorri urte. Eta bueno, dago txakoli postu bat, gero jogurrak eta esnekin beste postu bat, landarena, eta orain 12 hasikoa tailer bat jaboiak nola egin ikasteko. Eta jendeak apreziatzen ditu produktu hauek. Bai, jendea guztu etortze, eta bueno, txikie da, baina bueno, herriko jendea, eta kapotik ere bai etortze ikustea, eta erosketak egitea ere. Bai, alde hona egin du egia esan, eta bueno, jendea aida pixkanak aurru biltzen, eta bueno, hemen pentsatze dugu 12 aurraia jende gehiago hasikola, trekitilarik bai izango joain, eta horiekin batea, bueno, ja jendea ordu bikarte da, eta pixkat hasikoa esperantzakin. Bueno, gutxora beti berdintxuk etortzeia, eta bueno, jendea egualdin arabera ere bai, eta jende pixkat etortzen da bai. Eta ze helburukin antolatzen duzu azoka? Bueno, pixkat baratzak ikusteko ere bai jendeak, eta bueno, nola bakoitza bere parcela dauke, eta nola lantzean, eta bueno, proiektu polite da, eta azokare bai, hori ezagutzeko, eta produktoke bai. Eta ekarritu, alde batetik barazkileak, plantela eta azileak, bestaldetik loreak, eta baita ere frutu txikiak. Normalian, azoko honetan 3 horiek atzaitu, pixka denetarik. Bai, kasu honetan, barazkileak bai, dena ekologikoa dira Zarauzko blaseneakoak, eta frutu txikiak bai dira lurberrikoak baita ere Zarauzkoak, hori ekologikoak. Eta lora berriz ez, lora daude batzuk ekologikoak dianak, karabelekotik ikarreteko hernanitik, eta beste batzuk konbentzionalak, variedadi ekartzen nahi izate du, eta ondikan zoritxarrez gaur egunean gauza asko daude ekologikoan ekoizten ez dianak. Egila esateko elegante, oso ondo dihua, egualdi kategorizko egiten du, goizetik jendia dabil, bizkanak baina etengabe egia saltzen, eta esatezu, ikusita gaina jundan urtean izan genula oso euraldi hotza hemen, ze ikusirik ez, oso ondo dihua. Eta zer da gehien saltzen nahi izatena? Gehienak batiz garaia ikusita barazkileak, eta beti bezala barazkitan tomatia, tomatia da gure baratzako erregina, Jaboieteko egin behar deu ura, sosa kaustika eta olioa behar deu. Orduan, behar deuna, gaur behar deuna da gorputzantzako. Pixkat, loitzeko eta idana, garbitzeko gorputza eta eskuk. Orduan behar dugu 5 litro olioa, 5 litro ura epela o berua, geho litro bat sosa kaustika. Geho nazten da al mismo lugar, siempre al mismo sentido, eta orduan naztea eta gogortzen da. Gogortzen da nian, hola jartzen da, hola, gogortzen danean, orduan botatzen da esentzia batzuk, usaia botatzeko, eta lortzeko izatea germen de trigo eta olako gauzak testura emateko. Mota desberdina izango ja gaur lavanda, romero eta esentzia batzuk, lemongrass eta lavanda esentziak importantenak, gustatzen zaizunak. Ez da bat ere komplikatua, eta etxeko olioa gelditzen ana sukaldeanak, egin dezakezu zure jaboia.